Vale, nik hiru gauza aipatuko nituzke, alde batetik, ikusi dugula lanak munduko edo behintzat Espainiar estatuko unibertsitate askotarikoak, bigarrenez esango nuke ere lanek duten sakontasuna harritu indidala, ikasleak oso gai diela, ezta, ia bukaeraraino ailegatzeko, eta honekin lotuta hirugarren gauza, lan askoek lortu dutela prototipatu bateraino ailegatzia o produktu minimo viable bateraino, eta horrek adierazten dau merkatuarekiko egon daiteken hurbiltasune hori, eta horrek benetan harritu indita. Eta olako kalitatezko lanak ikusita zu, nola balorako zenuke olako sari batzu egitean momentua edo rekonozimendua ematea gazte jende honi eta talentu berri? Oso ekimen polita da azkenian, ezta? Talentua pil-pilean dago, eta azkenian hauei ere errekonozitzea moduren batian zeo zer polita da, gozada bat da, hau ikustia.